Sorte hon, zuri batipa. Ay, Dios. Irati! Zorionak, zorionak. Pues orain oso pozik gaude, oso lasai, ja. Pasatu egin dugulako eta poza ematen du beste batean egotea. Hurrengo fasera pasatu dugu, oso pozik gaude, animo gero eta gehiago, ez? Irati taldea salbatzea erabaki dut, uste dudalako bien artean ikuskizun hoberena izan dela, naiz eta ez den izan oso ikuskizun borobila. Argi dago. Batzuen poza eta lasaitua eta beste batzuen pena, pentsatzen dut izango dela. Bai, baina, egia esan da oso ondo egin dute. Haiek eta talde guztiek, eta gaur ez da gure unik onena izan, eta, baina guretzat izan da oso esperientzia polita, oso gustura egon gara, jende honekin, zuekin, eta guretzat da ja premioa. Programa honetan, egun bat txarra bat dekozu, papeleta asko dekozu, etzera joateko, ez? Asko ikasi dugu, baina ez da nahikoa izan. Gero hauek nabaritzen da, entzaio asko egite dituztela, oso ondo egiten dutela, eta geu gara, eta, pozik, eta, geu. Tonu hori ondo dago, Alex, ez? Hori betzat ikasi da gelditu da, eta bati bat, Alexeko pari bat ere egin dizue, ezta? Estribillo berarekin abesteko aukera ere izan duzu, eta, hori ere, etxerako. Hori komentatu lehen, hori guretzat dela ere, esperientzia bat, ez? Eta buruan eraman gudula. Eskerrik asko Aitzaziko ama! Zoazte. Oso ondo pasa dugula, barre pilo egin ditugu gure artean, zuekin, epaiekin ere, oso egia esan oso esperientzia polita izan da. Eskerrak zuei gurekin egoteagatik, sentitzen dut baina gure fabrika utzin behar dezue. Txalo bero bat, beraientzat, eskerrik asko! Gero arte!